Iaz, sasoi honetan, 100% ura zuen Urkulu urtegiak. Orain ez da iristen 160. Guzti hau komentatzeko, hemen ondoan dugu Julen Abasolo, Loramendi elkarteko toponimia taldeko kide. Arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon. Bueno, Urkulun egoera hau noizbait zuk ikusi duzu? Bai, nik uste ez dela hain raru. Gutxi gehiago urteroku. Aurten nahiko nabarmen fanda behera, baina ez dakit, Arrixe biztaraketako baina nik uste urtero, eta oin dauen baino behera, oin dela 5 urte egon zan adibidez. Eta, bueno, bai, behien dau, baina horrela gauza raro bat ez da. 1980 ez, betezan Urkulu urte gisa. Zenbat aldiz egon da Urkulu hain ur gutxikin? Ja. Ba ez dakit esaten. Guko indala, ez da, 5 urte Loramenditik hola ibilaldi bat egin gauen. Azken batean gu toponimia zela jasoten ibili gain, hemen urek izen pila bat eskutatu ditut. Horrei biztaratu alde eta etxin arrastuek ikusi alde eta ibilaldi bat egin gauen. Doidi oindala 5 urte izen zen. Eta, orduen txebe, oin baino urek behera hau zen. Zenba bide, nik, gutxi gixo urtero, maila hori, zuk esan duzun 60 berrota, ez dakit esaten, baina, guk Arrixo biztaraketan danien, esaten dugu Urkulu baju dau. Hemendik Arrixa hemen dau, baina hemen dau zerbaitegatik. Urkuluko bide zarra hemendik pasetan zan, edo? Bai, Urkuluko ez, Urkulu berez, baserri bazan, han zulo neuena, Koruetako bidi paseta zen hemen. Azatzatik Koruetara hoien bidie. Hemen 100 metro lehen hau, iraban gotxe horri neuen bide kurtzia arientzara, eta gero errepidiek jarraitzen neuen Koruta zela iraino. Eta hauen, Koruetara begire eskerrik aldien, eta emeti fategitzen gu oinezko zenda behozen Urkulu aldera, isli esaten dut zaune, hoi arrua da, arrua, beste aldetik beriatu duzkio olalde, eta Korueta aldetik beriatu duzkio torralde gaine, Eta, hau bide hau, Koruetara jarraitu duzkero, oin errepidi gurutzatuko leuken lekuen, matxiniturri. Eta, uronek gauza asko erun zituen da izen pila bat, eta hori jasoten ibili zen gara. Betezanien, baserri danak, baserri barik gelditu zen, zerbait gelditu zen urpeien? Ja, gauza gutxi. Eraikin eziena, nik uste danak eraitsi ziela. Osea, ontxe behar Sarbi arte eta biztan da, Sarbi arte izan zen, baina bi harri ez diongo bat abestien gainien. Nire akordu da, betetzera nien, zutik gelditu ziren gauza bakar bisek zila errotazarko zubise eta ziondokue. Eta hau lehenengo aldiz beteza nien, probak egiten ibiliko ziren, horma hori probatzen, probetan gure dana. Eta bete aldi bat egin gero, barrio dana ustu eguen, zerbait konponketako, garbiketako, ez dakit, euran rollo bat izango zen. Ustu zanien, landaritza dana ontsi modu gorri eguen, baina zubisek ikusi ziren urrindik gainea. Eta errotazarko zubisen garai hortako argazki xepe badazela, eta ziondokue zubi modernu hau esan, ladriluekin egin dekue, baina abezutik gelditu zen. Horrei behinguen, lehorte bateaz ez dira ikusiko zeia benetan errekazuluen zen, da nibela famiko litzake 60 ez, baizik eta marrea edo 15 edo. Eta zuk uste duzu lehortia ondixea izango dela, edo ur gutxiokin gelditukan Urkulu, edo ez dakit egoera hau jadan egoera limite bat, edo alerta egoera bat? Neguen gaz eta normalien eurixe egiten dago. Azte buruntako irarrik dago askoen bidauela. Egixe da, oso gutxi jenda bilela, ze pasauko da, baina normalien martxorako ero beteta egon biko lauke. Normalien, aurtengo urtiban normala ez da eta bate daki. Hemen ikusten duen harri hau, normalien urraspixen egoten da. Harri honetaz gain beste batzu be badaz, solako estilokuak arutza bidien. Bai, adibidez hemen atxabaltan ezaunena izango da, atxabaltako plazan dauena, honetxen kolezinoko da. Harek fin dago 80 kilometro dago zela Donostira, dauda 85garrena. Da, bixen bitartien, zen, Basabeko etxe pare-parien euen 82garrena, Depositioko errebueltan ondion handau 83garrena, Sargarain dau 84garrena ondio biztan, eta hauxe esan 85garrena.
Eta hemen bukatzen zen, hemetik beste kilometro bat ez egon jarraiketan bide honek. Eta azkenengo arrixe hemen hau izen zen. Ez dakit beste zerbait dakozun kontetako edo... Ja. Bueno, hau arrixe betzin da, eta gutzako... Badau... Ez, komentetan da kalien hau jasotia gura dela, eta ez? Bai, nik uste dut jasoko gule, lagun batzuk kontetan baga, azken batien ez dara emetik erueteko kontue, baizik eta, bueno, betik zutik ezautu gehu, zutik ikusi gure dugu, eta, bueno, referente politik zeten jarraituko lauke, errepide bat izen zala, eta referente bat izen zala, eta, bueno, etzan da politika da, baina zutik beste jasotasun bat, takit. Gailetak gehiago. Orduen, urte gixak ez dauko beste zerbait, beste agertuko beste zer, Bi zubi horretaz gain, ja ez da SB gehiago agertuko. Hombre, gu bideak eta, bueno, hanbe bide bat nik ikusten dut, ez dakiz zer, baina ez hola eraikin formalik ez, ez da. Eta gutxi hau hemen ikustezin pertsonak, ez da. Arein bai ez dila ikusiko. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta plazer bat. Zeu,